Bai, bueno, egia esan joku no, oso ondo ibili ginen, ekipo bezala oso ondo ibili ginen, baina, bueno, azken aldin tempora honetan, bueno, tempora oso zehar gertatzen nahi zegoen bezala, ba, azken egon minututan puntu horiek galdu itxen ditu, eta, bueno, guk sortutako gol aukerak ez ditugu aprobetxatzen, da, bueno, azkenen horrela ez balima gola sartzen azkenen arriskoi daukegu. Bai, azkenen ideiak argi eukita eta dana, eta ikusita ondo gabiltzela eta berez aukerak eta lortzen badakigu etorkizun baten behintzet gol aukera horiek gol bilakauko diela eta bide ontatik jarraitu garraukeu, bai defentsan eta bai ataken. Egunero lanen jarraitu garra daukeu, aste honetan takoen se tokatzen zaigu, baina ez da oso partidu erresa izango, batez ere Kanaritan izaten den partidu zaila delako, eta futbol zelaien aldetik bastante zaila izaten da. Eta, bueno, gualare iru puntun bila jungo gara, eta haber, behintzeko laukera hori gol bihurtzen dien.